Oinatiko dantzaria, oinati, korpusak, kofraizia, gehorri bakoitza berak eura desarrollo dira. Kofraiziak badako bere bizimodua, dantzaisak beste gizu batzutako, dantza erakusten du, materiala honik taldia dako, kanpoan aktuazioak amutitu, orduan, goiaz, bakoitza bere grupotan lan egiten. Korpus egunan inguruan zelebrazio horretan iken duen dantzak, gutxi gora bera gudak igulan 500 urte itxesianak, eta gaur egun be, jaixa eta ospaketako eta oinatiko parte izateko dantzaisak gaur egun be iken duen dantza horrek. Nola, artxibo guztiak erreta dauzen. Bakarri dauz, nola, kofraizarako aktetan da, diru bat, konpuru bat, dantzarixari emuixako dantza egiteare. Orduan, hortik, azomatzen da 1500 egitze zelaia. Gauza ziurrik ez dakigun arren, omen da golako hipotesi apurra pixu gehiago dakona edo, Valentziatik edo etorteziala jarrixak alaiketara edo, eta gutxi gara gure moko formazioa eukaila, kapitan bat eta 8 dantzari jatzetik, eta geure antzerako dantzak eta itxe zituen. Jatorri guztiak datoz Elizatik. Antiglesiazko gauzak. Lehen kultura dana euzan abarien eskuetan hauen, baina oin dana kulturia, lehen Eliziak eukana oin dako errexik. Izan gara kapitanak nire aita eta nire osabak, aurretik beste batzuk egon zen, baina gero onzan nire aita, 50 urtean, gero ni, 28 urtean, berarekin batera urte batzuk, gero nire semia, eta gero etorri da beste 3-4 dantzari kapitan. Gu dakun dantzameixua edo, guri asko lagunketan duzkun Jesus Irizarrek, berak bere aitatik jasoen eta geure historia garaikide honetan edo, gutxi gara bera hoxe daku referentzia moen. Bai, Jesusek esaten duzku, txutxinek esaten duzkuna da, bere aita Alejandro atik eta ikasitakoa beha saiatu dela alik eta erakutsitako eran gertuen edo geure irakusten da, geure saiaketan gara hoxe egiten urrengo datozenakin eta urrengo erakutsi duzkunekin. Egiten duena da, aparte taldean urte guztien egili, egiten du, korpusak 2 hilabete erdi, o 2 hilabete lehenago ensaioetan hasi, eta orduan egiten du, nok egiten dagoen onduen dantza, eta nor betetitxun gauzaik baldintzeko, eta gero nor retortzen den ensaiora. Nik esan ekie atzelengo 100 urtetan mantenien nula gauza era bat eta programa berdin bat modifikazio minimo batekin edo gauzak aktualizatakoekin. Adibidez, lehen korpusa izatezan ostegunean eta oin domekan izaten da. Eta horretaz gain, aldaketa bat bai dakitena da, urteren baten, uste dut 30. hamarkadan, egualdi oso txarra inelako eraki bila lehenengo aldiz parrokixako altara nausixan oinatiko banakua dantzaikia, bapur bat kanpoan ezin zelako dantzain da
erakusti arren Oñatiko dantzak Oñatiri, herrixari, eta orduan bai zera hori inzala eta ordutik gaur egun be egualdi hona inatipe urtez urte Altara Nagusixan dantzen izan dule. Prozesioa nik esango neke, naiz eta parrokiatik hasten den, lehenengo Santanako komentuan parian santu bizixak urteten dagoenean kofraixako kapaunakin batera. Ja hor hasten gara San Miguel dantzea, San Miguel bizixari berari iken, eta gero parrokia barrenetik edo parrokiatik pasauta urteten du Zitebientos ingurura, eta han Aita Madina kaletik, kale sarrera, gero plazatik pasau eta kale Garrixan gora, atzeko kalera pasau, atzeko kalen bera eta plazan bukatu. Azkenengo ekitaldia plazan nien eta bukaketan du berriz parrokiatik pasau eta santu bizixak itzultzen. Kofraixiak, eurak dia jasten dienak, orduan, prozesio organizatzeko, lehen bat fijoa zen, betik. Baina hasi da rotazioan egiten, ez egoteko dependentziari persona batena. Adibidez, San Miguel, bi persona elegibidia hileko, urte baten batek eta urrengo urtean besti. Irudi bakoitzan aurrian, urte honetan jaunartzi egin jauen neskatila mutikuak faten dira, eurai tokaitxe xatelako santu horrain irudixan aurretik. Eta, gero beste batzuk jazten dira ingerutxo edo deiketan dena, horri batzuk, petalo batzuk dagokizuen lekuan eta jaurtitzeko edo botatzeko. Egun lana hoxe izaten da.